Gaztelu plaza dela Iruñeko gongela, ez? Edo horrela ulertzen dugula askok. Eta pixkat horretan sakontzen badugu, esango nuke dela, delako toki bat hasteko egotekoa atsegina dela, eta bestalde gauza asko pasatzen direlako bertan. Toki oso aktibo bat da, espazio publikoa bere zentzu handienean, eta erreferentziazkoa baita, bertan daude erreferentziazko leku asko, Kafe Iruña izan daiteke, Hotel La Perla, kioskoa bera, eta hori eta horretaz gainera, ekitaldi asko gainera hor bertan egiten dira. Izan daiteke liburuaren feria, izan daiteke manifestazioak ere askotan hor bukatzen dira. Orduan, esango nuke, orokorrean hiruindar mota ezberdinentzat toki garrantzitsu bat dela. Labak izan nahi du Gaztelu plazan kolokal hontan erakusleioa azkenean euskaraz egiten diren gauzentzat. Non euskara izango den bide edo tresna, eta gauza horiek izan daitezkeen oso anitzak. Leku hau izan daiteke azkenean prozesu horietarako kanalizatzaile moduko bat, eta gero bertan erakutsi ahal izateko prozesu horietatik ateratzen diren emaitzak edo prozesua bera batzuetan. Azpimarratuko nituzke bi ideia nagusi, behin eta berriz agertu direnak. Izango litzateke alde batetikan malgutasuna, espazioak malgua izan behar duela egin nahi diren jarduera ezberdinak jaso ahal izateko. Hori gero diseinuan izan daiteke mugikorrak diren elementuak, edo beste nolabaiteko mugimendua egon behar duela, eta adaptabilidade hori. Eta gero beste ideia da topagune izaera, izan nahi duela lokalak. Orduan horretarako leku bat, non eroso egongo zaren, non zure lagunekin, familiarekin, elkartu ahal izango zaren, adin desberdinak, baina eroso. Eta hori gero formalki nola gauzatuko den, hori erabakitze bidean dago. Diseinu malgu horren barruan, egongo direla gauza finko batzuk, edo gutxienez mugituko diren arren, finkoak izango diren gauza batzuk. Kafetxo batzuk eman alizateko nola baiteko barra bat, zerbitzu alizateko tokiren bat, asmoa dago baita nola baiteko holtza bat ere egotea, holtza hori agian aldakorra izan daiteke, ez da beti egongo, edo hori erabakitzeke dago, baina elementu horiek importanteak izango dira lekuentan. Bihar kantatu ezin gaur kantuan ozu, zara naiz gara. Esanen nuke azkenean belaunaldi aldaketa bat egon dela, erabat naturala, eta belaunaldi aldaketek segurazki motibo desberdinak eta baituzte, azkeneko urtetan hemen Iruña herrian, auzolanean, sortu dira proiektu batzuk, euskaratik eta euskaraz, eta, esanen nuke laba modu batean guzti horien alaba dela, ez? Hor ibilitako batzuok eta elkartzen hasi ginen, eta badakizu sareak eta nola elkar elikatzen diren, eta hortatik sortu dela. Eta gero ere esanen nuke badagola ere inerzia batzuekin, edo pixkat apurtze hori, ez? Ahalduntze bat, belaunaldi berri honena, eta hala heldu garela ona. Laba proiektua hasieratik berezia izan da, pandemian pixkat ernatu delako, eta pixkat gara ilun horietan hasi ginen amesten proiektua, eta hortarako prozesu parte hartzaile zabal bat egin nuen, eta 30 lagun hasi ginen, eta 30 lagun heldu gara oraino, talde desberdinetan, prozesu parte hartzaile hauek duten formula horiekin, plenarioa, gero talde txikietan lan egin, 11 ideia ditugu, eta orain ari gara hortarako, azkenean, modu batean eta gordinki esan da, dirua biltzen, ez? Euskaraz, baina konplejorik gabe, ez? Batzutan baditugu motxila batzuk gurean, alde egon beharra eta aldarrikapena, eta hori beharrezkoa da erabat, baina guk hemen nahi duguna da euskaraz gozatu, eta euskaraz egin, sortu, amestu, eta hortan ari gara. Eta gainera badugu eskubidea ere hanka sartzekoa, ez? Gure belaunaldiarengan jarri dira espektatiba handiak eta karga handi bat zuek zarete belaunaldi klabea, eta nik uste belaunaldi bezala ere badugula hanka sartzeko eskubidea,
eta probatzeko, improvisatzeko, formula berriak asmatzeko, eta hortarako prest gara, eta inongo bertigori gabe gainera. Lurrean hautsa hartzen arropa ugari, usaitxarra izurtzean ez da ez jartzen larri, kolonia pizko batak kale. Azkenaldian asko entzun dugula hori Iruñerritik mugitzen ari dela, ni dagokienez musika estena, hori Iruñerrian zerbait mugitzen ari dela. Eta ja ez dakidala ea den hainbestetan guk geuk ere errepikatu dugula edo, baina batzutan ere perspektiba galtzen da eta ez dakizu ea den guk puztu dugula edo ala den. Baina, ala ere, ala balitz uste dut ere behingoz Iruñerrian jartzea fokoa ere onurak ekarriko dituela. Orduan bai, eta zakit nik adibidez, ibilbedik talde moduan musika estiloari dagokionez ez ditu adibidez referente zehatz batzuk, baina aldiz gauzak egiterako moduan edo filosofiaren alde horretatik bai ditugula erreferente asko eta aldi berean guk ere askotan hitz egiten dugu. Eta horri buruz, eta asko miresten ditugu adibidez txukun jokatzen duten taldeak, edo ere, ez dakit, ja igual ez musikariak, baina kulturgintzan, komunitate hori sendotu nahi dutenak, ez? Eta orduan, uste dut Iruñerrian gertatu dena da, estilo oso ezberdineko jendea, baina filosofia edo pentsaera berdinekoa eta gainera euskerak batzen gaituenak, hori elkartu garela. Eta azken finean, nik uste dut elkarketa horiek gertatzen direla espazio jakin batzuetan. Gure belaunaldiak askotan jaso duela beti ahots bat gainetik ez azalpenak ematen edo euskararen inguruan pixkat igual gauzak nola egin behar diren, ez? Eta horrek azkenean nik uste dut gure belaunaldian sortu dituela kulpabilitate zati batzuk. Eta uste dut horren arriskua dela biktimaren azaletik askotan uste dut motivazioak edo bultzadak izaltzen direla. Orduan, uste dut garrantzizkoa dela jakitea non zauden, nor dituzun kontra, jakiteko zer egin aurre, baina aldi berean ere etxeko lan hauek eta hausnarketa hauek eginda, uste dut naturaltasunez alduntze prozesu batean murgildu behar garela. Eta bai, horri dagokionez, uste dut laban, nik askotan ikusi dut, edo sentitut badagoela jende asko, igual ez dela ja gure belaunaldikoa, baina oso prest dagoela bai espazioak, bai foko puntu horiek edo bai mikrofono horiek pasatzera, ez, jazte. Ni barruan egon naizela eta egon naizela igual lan taldetan sumatu dut asko hori, badaudela generazio edo belaunaldi helduago bat, oso prest daudena, ez, gaztet hori nire rekurtsoak, nik onaino egin dut egin beharrekoa, eta ere oso presente dago guztiok dugula guztiongatik asko ikasi beharra, baina dena naturaltasunez eta, ez dakit. Iruñean ikusten da, badagoela horrelako giro bat sormenaren inguruan, azken urteetan, lehenbizi Iruinkokoa ere agian giro horretatik sortu zen, gehiago sorkuntza tradizionalaren kezka horretatik, sorkuntza berri tradizional bat egiteko, eta pentsatzen dut horrek baduela lotura izan dezakela, hor zeuden pertsona batzuk ere laba proiektuan badaudelako, eta laba proiektuan baita ere badago kezka hori euskal kulturak izateko erreferentziazko gune bat. Orduan agian ez daude zuzenean lotuak bi proiektuak, baina seguruenik batak eta besteak harreman bat izan dezakete etorkizunean.
Laba nahiko genuke izatea gune referentzial bat euskal kulturarentzat. Momentu honetan Iruñean badaude euskal kultura programatzen duten zenbait gune, badaude programa diferenteak, baina sakabanaturik, ez? Eta agian Labak bilatzen duena da gune referentzial bat egotea, horiek guztiak bildu ahal izateko. Eta hor, askotariko kultura adierazpideek izan beharko lukete tokia. Gustatuko litzaiguke programazio iraunkor bat eta kalitatezko programazio bat eskaintzea. Eta horretaz aparte ere, bilgune bat ere izanen da, eta espero dugu erakusteaz aparte, laborategi bezala ere funtzionatzea, proiektu berriak sortzeko baliagarria izatea, eta hor egon daitekeen giro horretatik egosten aldirela aurrera begira beste proiektu batzuk. Laba ez da sortzen hutsetik eta argi dago aldez aurretik Karrikirik, Zaldiko Maldikok eta beste euskalgintzako beste eragile, elkarte eta talde batzuek lan handia egin dutela. Eta beraz, lekuko hori hartu nahi du, hor osagarri izan daiteke, ez? Zaldiko Maldiko elkarte bada, bazkideentzat, Karrikirik badu denda bat, eta biek tarteka antolatzen dituzte kultur jarduerak, Labak izan nahiko luke espazio ireki bat, erabat irekia, mundu guztia sartzen ahalko da edozein egunetan, eta izan daiteke toki bat ere ez, toki horietan egiten ziren ekitaldiak egiteko espazio handiago batean. Beste batzuk ere badaude, agian espazio aldetik zabalagoak direnak eta eskaintza kultural hori eskaintzen dutenak, baina horiek ez dute, horien oinarrian ez dago euskara. Euskara izan daiteke elementu bat tarteka agertzen dena, batzutan euskal kulturaren eskaintza ematen dute, baina Labak eskainiko duena da gune bat euskaraz ariko dena eta euskarak zeharkatuko ditu hemen sortzen diren lerro guztiak, lan lerro guztiak izanen dira euskaraz eta hori da pixka bat egin dezakegun ekarpena. Karrikiri da Iruñako elkartea bat, topagune barruan gaudena, orain dela 24 urte sortu genuen, ilusioz beterik, euskaragintzan bizitzan, euskaraz bizitzan motibatzeko jendea, eta azpiegiturak sortzen euskaraz bizializateko da duintasunez da bizipozaz. Eta orain ikusi dugu, jente, belaunaldi berri bat, gazte berri bat, beste era batera, era berri batean ikusten dutela euskaragintzan eta kulturakoa. Orduan gure elkartetik ikusi duguna proposena dela da, arnaza transmititzea aurrera esatea egin, askotan gauza asko guegan igual ikasteko daukate, baina guk ere berain egin gizuen asko daukau ikasteko. Zigur nago asko ikasiko dugula, eta orduan arretaz gaude, ikusi nahi dugu, jakin mina gaude, zer egingo duten, jakin nahi dugu zertarako egiten duten, hori imaginatzen dut, eta hori aurrera egitea, animatzea bultzatzen dugu. Da gure elkarteko belaunaldi berri batzuk, proiektu horretan ere parte hartzen ari dira, motor gisa bertan zer eraikitzeko bidean, zer eraikiko dute, bentan ez dakit zehazmeat, ikusteko grina daukat, gogoa daukat, ikusteko bizitzeko zer eskaintzen duten euskal gizarteari, euskaldun hori, eta orduan hortik aurrera biatuta ikusiko du zer elkarlan egin, zer gauzak eskaindu, zer gauzak ikasi, eta gero ederren da, euskalgintza Iruña herrian aberazten doala, belaunaldi berri batzuk indartzuk ementzut sujeto giza datuzela lanera gauzak eskaintzea, eta hori zoragarria da euskal komunidadearentzako, eta gainerak batez ere jente pasibo batzu direnentzako hori do, gazte berri, sujeto aktiboak direnak ikustea lanean eta gizarteari gauza ederrak eta freskotasuna eskaintzen. Kilometroak luzeak dira,
hemen gaude Zaldiko Maldiko elkartearen aurrean, hor kalean, atarian. Aurten bete izan dugu 40 urte. Elkarte kulturala da, baina badu bere arlo gastronomikoa. Eta hor gaude, orain dela 4 urte, hasi ginen gaztei begira kanpaina bat, eta lortu genuen gazte desente, hurbiltzea eta horretan gabiltza. Hori, gure bazkide, gazte asko, daude Labako proiektu barruan murgildutak, eta, egia da, posa handiarekin hartu dugu. Ze proiektu berriak eta batez ere gazteak zuzenduta bada, gure sostengu osoa daukate. Gehitzea, proiektua desberdina da, eta ni uste dut bata bestearekin hor elikatu gaitezkela, ez? Bakoitza bere arloan, eta ni uste dut oso positiboa izango dela. Identifikatzen hauena proiektu hontan da, ze jende desberdin gauden, interes ezberdinekin, eta batez ere lan egiteko gogo askorekin. Azkeneko urtetan egia esan Iruñean, somatzen nuen olako lurpeko dardara bat, bai musika eszenan, idazleak, denetarik Iruñean biltzen ari ginela, eta hor bazegoen zerbait, eta ez genuen ukitzen ahal, eta lehen aldiz esku artean dugu, eta hori erabat ilusionagarria iruditzen zait, eta zerbait ederra sortuko dugula ez dut inongo zalantzarik. Lehenik eta behin, oraindik ez dagoenez oso argi zer izango den, pixka bat intriga, ez? Puntu hori, badagoelako zerbait nahiko potentea mugitzen ari dena, eta izan dudan oportunitatea horren parte izateko, intriga, eta gero uste dudala, eta nik musikari bezala izango dela espazio bat non bultzatuko diren eta piztuko diren beste asko. Niretzat beti importantea izan da Iruñean euskaraz bizitzea, eta beti bilatu ditut guneak eta harremanak eta sareak hori aurrera ateratzeko, eta beraz Labak eskaini dana izan da lantalde oso zabal bat, jende gaztearekin, beste batzuk ezen gazteak, denak euskaldunak eta euskaraz sortuko den proiektu bat izanen da, ez? Eta niretzat hori da erakargarriena, eta bigarren plano batean ere, eta garrantzitsua ere, ikusten dut beharrezkoa dela Iruñean, beste toki batzuetan dauden bezala, euskara erdigunean duten gune kultural bat izatea, eta hori ere bada hemen sartzeko beste motibo bat. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.